Pasadan larun batean, beldur barik topaketa ospatu genuen Gasteizen, eta bertan parte hartu zuten neska eta mutilek aktibatuta daudela ikusi genuen, ez? Berdintasunaren alde, pausoak ematen eta euren inguruetan berdintasunaren aldeko eta aldaketaren aldeko eragile bihurtzen, ez? Hau benetan oso garrantzitsua da, lanean jarraitu behar dugu, azken finean gure gazteek gure gizartearen ispilua dira eta ezin duguna da eurengan utzi erantzunkizun guztia, ez? Heldu garenok izugarrizko garrantzia dugu berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitzerakoan eta gure gazteei berdintasunean, errespetuan, askatasunean oinarritutako mezuak eta bereziki ekintzak luzatu behar dizkiegu eurek ere berdintasunaren alde eta gai hauek barneratzeko eta esan dudan bezala guztion artean aurrera egin ahal izateko.